Lehenengo ikerketen emaitza baino ez da 361 orrialde hotzikara ematen duten datu eta argazkiz beteta. Sumarioa sekretupetik aterata, baieztatu da Ada eta Jenny Sofia izan zirela hildako bakarrak. Momentuz, bakarrik esan aldugu bi egon direla. Bi dira hildakoak, baina beste mota bateko biktima gehiago egon daitezke. Ertzaintzak 7 ordenagailu eraman zituen, hainbat bideo eta argazkirekin. Informazio batzuk enkriptatuta daude eta material hori ateratzeko lanetan ari dira. Ikusi daitezkeen argazkiek Juan Carlos Aguilarren modus operandia erakusten dute. Prostituzio munduan zebiltzan emakumeak drogatu egiten zituen eta ostean harreman sexualak izaten zituen beraiekin, baita indarkeria erabiliz ere. Beste irudietako protagonista printzipioz bai, bizirik daude, da ikusiko dugu ea haiek erabaki badute hori egitea, ea haiek nolabait baimena eman badute argazki horiek edo bideo horiek egiteko, horiek gauzak aztertu beharko dira. Argazki deigarrienetako baten Aguilarren neskalaguna ikus daiteke begiak benda batekin estalita eta atzean hildakoetako bat. Bera ez omen zen ezertaz konturatu, baina onartu du azken aldian obsesionatuta zebilela gizona. Azken hilabetetan bera bazeukala obsesio bat prostituzio munduan ibiltzen ziren emakumeekin, eta sexu harreman pizka bat violentoak edo nahi zituela. Ikerketaren emaitza guztien zain, herri akusazioa aurkeztu duen Clara Campoamor elkarteak hilketa bakoitzagatik 20-30 urteko zigorra eskatuko du. Justizia!